dena gaizki egin genuen pelikulekin konparatuta. Fogeozko bala, otzen nintzen! Lagun kuadrilla. Laurarekin hasi orduko utzi nuen. Baina, Laurarena bukatu zenean, lagunekin bueltan, aspertu egiten nintzela hasi nintzen susmatzen. Taberna berberak, elkarrizketa tententelak, garai hartan, lana bilatzeari ematen nion nire denbora gehiena. Lana! Azkenean, oposizio batzuetan lortu nuen posta zerbitzurako betirako lanpostu. Itxo helburua. Familia falta nuen, baina tira. Dirua baneukan. Eta gurasoan etxean bizi nintzen artean. Baina krisiak. Olatuak ondartzan bezalaxe etorri zitzaizkidan. Baterik altxatu, arnasa hartu eta urrengoa. Ai, bi urte abantatu nituen horrela. Halako, xamatik, dardar ikaragarri bat, etorri, zitzaidan, Fogeozko bala! Ote nintzen! Asko egin nuen. Gogo eta gehiago egin nuen. Azkenean, zirko bat etorri zen Bilbora. Eta nire kurrikuluma ikusita lana eman zidaten. Amari, bere bizitzako dizosturik handiena eman nion. Ekilibrista. Metafora perfektua. Ezin inolaz ere, jendeari begiratu. Soilik aurrera. Ez begiratu behean dagoen jendeari. Soilik aurrera. Isolamendua. Geroz eta handiagoa zen. Hiritarrak. Geroz eta urrunago. Utilizar fogueozko bala, ote nintzen! Da.